erakustaldia gaurkoa zairi gabeko alde ere. Bueno, hori da, pixko bat, etzan hasierako intentzioa ez, hola hasieratiken iesita ez, baina bueno, lehenengo portun ikusitut bilizarte tabake bat eskapatu diala, eta bueno, atzetik hende ikusieti jartzuazu bizkarra izala kolokatzen jeisteko azkar, ezautzen ja urte hauetatik tabakit gustatzen zaiola azkar jeistea, eta bueno, ondo jeisteko bere rodan jarri naiz bigarren, eta bueno, kurba batzuk azkar hartu iteu, eta kontuatzako metro batzuk hartu iteu, eta bueno, eskapada sortu dugu ez, eta bueno, gero ja aurrea tira deu, eta bueno, bastante ondo moldatu geha bukaera arte, baina azkenen pena 2 kilometro faltan hor harrapatzea ez. Si akaso, genekin danok gaur indartsuena izaten zinala, baina indarrak lehen, oso hasieran ezagutu dituzu? Bai, bueno, esate dizut, etzala hasierako intentzioa hola hasieratik nite. Igual leko izen ja karrea muitza izan taldean intentzioa, baina bueno, hola tokatua. Ondo aurkitzen nintzen hanketatik, atzetik de taldekidekoa kontraerosota eta ondo atea die, eta bueno, azkenen bukaera arte aukerakin hanka honakin aurkitu naiz, eta bukaera arte aukerakin etorri naiz ez, betire. Espero zenun pedalkada hona hartzen naizea pixkanaka? Bueno, nik uste temporada esiratiken pedalkada honakin naula ez, bastante suerte alde ukieten karreretan mentza bastante karrera politiak inditut ez, baina bueno, Zumaiako eta Durangoko erorikok betziaten utzi disputatzen, gero Zornotzan de ekipoko konfinamentu baten gatiken zin izan genuen korritu. Bueno, beste karreratan pentsatzet bastante maila honain nizela ematen, osak, bueno, guztua temporada hasiera honekin. Eskerrik asko, zorionak indeko lanagatik. Bai, zuri, eskerrik asko.